eta ongi etorri hemen bildutako guztioi. Gaur, apirilaren 21, jaialdi honekin amaiera emango diogu 2018ko Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdiari. Urtero bezala, 4 emanaldi izan ditugu aurretik. Beran, Antxoainen, Altsasun eta Oibarren izan dira. Eta hauetan parte hartutako zentro eta herri guztietako artistak biltzen dira gaur hemen, Barainaingo auditorioan. Denaren, aipatzea, Arrano Zunbila eta Mendau Triki eskolakoak ezin izan direla etorri. Hasi aurretik, Nafar gobernuari eskerrak eman nahi dizkiogu. Areto nagusiontan jaialdia ospatzea posible egiteagatik. Eskerrak ere irakasle eta musikariei, beraien lanagatik. Eta nola ez, Amaia Domingezi, Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdi hauek posible egiten dituen Tafallako ikastolako musikako irakasleari, jaialdi eder guzti hauen antolatzaileari. Aurrera ba, Egoi Armando Zelarre, Julen Burguete García y Aitor Alduna Candiosa. Iparraldera salto egingo dugu bigarren kantarekin. Lesakatik talde ederra datorkigu. Tantirumairu ikastolako 15 ikasle izango ditugu holtza gainean. Abestuko diguten kanta Luis Lantzen Agurezarra da. Hasi holtza betetzen Izaro Zelaieta, Urko Michelena, Arane Silveira, Iraitz Susperregi, Ziara Pareja, Alain Petreparo, Eber Pareja, Emile Tapia, Eber Zelaieta, Eber Petreparo, Laila Taberna, Mayu Martínez, Alicia
Bilboko eskola publikotik dator 9-10 urte bitarteko taldea. Garaia ez bada ere, Ole Olentzero abestuko digu 10 kideko talde honek. Ez baitago garai mugaturik gogotxo abesteko gogoa dagoenean. Fernando Larraiotz beraien irakaslea izan dute gitarrarekin laguntzen. Sartu ba Fernando eta sartu ere Aimar Baiez, Ailen Mikelon, Amaia Xavier, Amaia Xavier, Amaia Xavier, Amaia Xavier, Amaia Gonzalo, Amaia Morena, Maite Pelota eta Amaia Xavier. Bai, egize, bai. Talde dela atorkigu jarraian. Orkoiengo, Auzalar ikastetxeko abesbatzako partaideak dira. 9-11 urte bitarteko 13 ikasle izango ditugu hotza gainean. Furra abesti ezaguna interpretatuko dute. Sar daitezela, Iraia Cárdenas, Asier Peiro, Usue Ferreiro, Aizea Mariano, Eri Carroto, Ider Azkenari, Nayane Larre, Izaki Ross, Irene González, Aimar Medina, Asier Fabroi, Irene Martínez eta Alba Díaz. Thank you.
Bai, nabaritzen dut badatorrela. Bueno, ondorengo taldea Orkoiengo Auzadar eskolatik dator. Amalur Resain Azkonak prestatu ditu, eta musikaren doinua abestuko dute. 11 eta 12 urte dituzte, eta sekulako taldea osatzen dute, 20 kidek alegia. Hauek dira, Ane Aldaia, Marcos Beloku, Corine Ferrugin, Alape Gamboa, Nora Garcialdía, Amaia Oyo, Iker Alfonso, Sermat La Casa, Ander Llorente, Lara Lombana, Natalia Martínez, Asier Martins, Anne Murgado, Markel Noal, Usue Núñez, Bellas Pedroste, Charcos Kiel, Martín Salinas, Urko San Martín eta Imar Vegas. Polita izan da beraio interpretazioa. bai, dantza eta guzti. Orain eszenatokira Laguntzako eskolako 11 neska mutileko kantari multzoa igoko da. Nerea Urbizu eta Nemiren aritu dira beraiekin lanean. 11 eta 12 urte dituzte eta gitarraz eta grabazioaz lagunduta Aldapeko kanta ezaguna interpretatuko dute. Zenbatetan ez ote dugu hitz joko herriko jau kantatu. Aurrera Xavier eta Aimarra Paulaza, Bakarne Arregi, Nerea Azkarai, Saioa Cabrera, Ander Zezera, Andrea Larzaile, Pedro Miranda, Lucio Balarra, Borja Zerat, Leiro Gutasu eta Elaine Valverde.
Bai, herrietara gonbidatu ditzakegu. Orain datozkigun partaideak Lodosako Ibaialde ikastolakoak dira. Entore Sarmiento taldearen musikaren doinua abestuko dute berriro ere. Datozela 10 eta 12 urteko 7 artista horiek. Etorri... Nerea Campo de Miguel, Luz Ruiz Curado, Mikel Maleta Roja, Oyer Caballeta García, Madeleine Ribarre García, Iker Bernal Ponte y Ismael Martín Fasi. Musikaren sortrakoa, azaldu ezinezko sentimendua, musikaren itzalean altzalekua, musikaren doinua. Bai. Jarraian Tafallara goaz. Ikastolako ikasleak dira. 8 urte bitarteko abeslariak. Eta horren modan jarri zen goazen telesaila ezagunaren gure nahia abestuko digute. Beraiek laguntzen ikastola bertako bigarren hezkuntzako ikasleak ditugu. Instrumentu desberdinekin datoz eta bikain lagunduko dituzte. Trompeta jotzen Eder Ibina eta Asier Lizarraga. Pianoan Maitane Iriso eta Uxue Irazoki. Gitararekin Inigo Quintana. Basuan Mikelatx Perez de Iriarte. Eta bateriarekin laguntzen Eneko Agerri. Etorriko dizuen eta lau abeslariak. Jara Amuret, Alan Gorra, Aldana Mentogal eta Zaio Irazoki. Set
Bai, Tafallara joan beharko gara, musika ikastera. Bueno, lakuntzara goaz berriro ere. Oraingoan, bertako San Sebastián musika eskolako ikasle taldea dator. Ez nolanahiko taldea gainera. Belen Valentziak gidatu ditu 8 eta 11 urte bitarteko 18 kideak. Eta ez dator bakarrik alajaina. Laguntzeko, Ainhoa Bergara, Aiora Larraza eta Naia Perez teklatuan, Aimarra Paulaza eta Alain Razkin trompetekin eta Una Eskaintzaren txistularia. Lourdes Iriondoren Ez gaude konforme kantatuko dute. Goza dezagun, kokatzen joan eta igo bada gurekin. Garbine Arregi, Nagore Alegria, Euken Doni, Iratzi Flores, Zabal Carraiza, Aizor San Sebastián, Eliane Villegas, Idoia Miranda, Olaya Razki, Laila Alteanía, Aroa Lakunza, Ekain Camazo, Julen Larraza, Ondik Gaiziarain, Joseba Pérez, Naia Novoselski, Iker Escudero eta Saioa Cabrera. gu behintzat konforme. Jarrai dezagun urrengo kantarekin. Tafallako ikastolako ikasleak dira urrengoak ere.
baina beraien kabuz prestatu direnak. 13 urte dauzkate, eta betidanik abestea oso gustokoa izan dute. Maialen Ramirez eta Luana Agerri dira. Luana gitararekin lagunduko du aldi berean. Aleluia interpretatuko dute gustu handiarekin. Hemen ditugu bada Maialen eta Luana. Bai, gustua ematen du bidezka hauen kantu zaletatunak. Hurrengo taldea, Baztan ikastolatik dator. Gaztetxoen artean modan dagoen goazen telesaileko beste kanta bat interpretatuko dute. Denok zu, talde handia daukagu oraingoan ere. Y desde Elizondo, otro hermoso grupo de alumnos y alumnas de la Ikastola Baztan. Tienen 11 y 12 años y cantarán Denok zu. Sar daitezela, Xaban Altzugaray, Ugai Apostegia, Arre Benedetto, Arre Benedetto, Isoba Contorno, Ugai Cortandi, Jon Ramanera, Iván Deli, Hugo Corena, Isaro Lagrayas, Equilio Grangaray, Leire Minura, Aymar Roqueroso, Mayalen Pérez de Nanclares, Javier Sanchillena, Alba Santamaría, Javier Sarobe, Julen Milicia y Canay Orsay.
interpretazioa aparta, baina jazkera ere ez atzean geratu, Bai, gaztango hauek badakit ez egiten duten. Altsasuko ikastolako ordezkariak izango ditugu oraingoan. Dakizuen bezala aurten beraiei dagokie Nafarroa Oinez antolatzea bizi lelopean. Taldea 12 eta 16 urte bitarteko ikasleek osatzen dute, eta Erkuden Flores izan dute gidari. Musikari talde zabala izango dute laguntzaile. Viene de la Ikastola de Alsasua, Ikastola organizadora del Nafarroa Oinez 2018, bajo el lema Bici. Además, no hay que olvidar que vienen del pueblo donde tanto se está luchando. Cantarán Bici y la Muerte. A los siguientes instrumentistas. Aratz Márquez, gitarrarekin. Aritz Goikoetxea, baxuan. Amaiur Goikoetxea, teklatuan. Eta Lexuri Urteaga eta Larraiz Goikoetxea, zeharkako txirularekin. Holtzara igo daitezela, Isole Flores, Olaz Barros, Eginak Tekla, Aimar Gracia, Aroa Carrera, Amaiur Goikoetxea, Olaz Barros, Iñaki Morena, Maite Igoa, Izarre Urquijo, Albide Rabengoa, Eugene Ochoa, Izarra Aguirre, Iraia Claver, Amaiur Zubiria, Lexuri Urteaga eta Larraiz Goikoetxea.
gaudela, bai horixe. Bai, baina tesukoak izan dazte, espero zen ez. Ausarta eta artista ederra dugu oraingo neska galanta. Enara Arregi. Bakarrik dator, bere kabuz eta bere pianoarekin lagunduta. Eta hori gutxi ez, eta eskainiko dugun kanta ere berak sortua. Bada garaia. Bere 15 urteekin abesti bat baina gehiago sortu ditu. Eta oraingoan ere bere sormenezko kanta errepikatuko digu. Ongi etorri Enara Barañaingo auditorio ontara. La siguiente solista viene desde Azpilicueta. Además de cantar, nos deleitará con su piano, tocando un tema compuesto por ella misma. ¡Chalo Eroa! Eta hau zomerezko kante ederra. Gozatu ederra hartzen ari gara, baina jaialdia bukatzera doa. Ustekabean azkeneko bi kanten txanda iritsi zaigu. Oraingoan beste bakarlaria dugu, ausarta eta oso trebea hau ere. Lekunberritik dator, Leitzakoa da, 10 urte ditu eta bere irakaslea den Nacho de Estebanek pianoarekin lagunduko du. Nacho berak euskarazko letra jarri dio Sitio Festars kantari. La siguiente canción nos llega de la escuela de Lecumberri. Se trata de una solista de Liza de 10 años a la que acompañará el piano su profesor Nacho de Esteban. Él mismo ha puesto la letra a una canción llamada Sitio Festars. Aurrera Nacho eta holtzara igo datila ere Lucía Peña.
Lucia, holtza gainean naixe. Bai, Lintza, baina Luzia lekun berrikoa da, konfunditu egin zara. Hau akatsa. Eta amaiera heldu da. Azken kanta Jaso ikastolako ikasleen ahotsetatik dator. Artista hauek ezagunak izango dituzuen musikalen partaideak dira. Kalitate eta arrakasta erakusten duten musikal hauen datak aipatzeko aprobetxatuko dugu, merezi du eta. Datorren maiatzaren 4ean Barainaingo auditorioan, eta ekainaren 5ean Baluarten. Ikusi duzuenek badakizue zertaz ari garen, eta oraindik ezagutzen ez duzu honontzat, animatu egiten zaituzkogu, ez zarete lagutuko. Y ha llegado el final. Con esta última canción daremos por finalizado el acto de hoy, aquí en este estupendo auditorio de Barañáin. Esta última canción será interpretada por integrantes del grupo de artistas que andan celebrando hace ya algunos años los famosos musicales organizados por la Ikastola Jaso. Aprovechamos para mencionar las fechas próximas de estos espectáculos que tanto éxito están teniendo. Actuarán el 4 de mayo en el auditorio de Barañáin y el 5 de junio en el Baluarte. Esta canción es un anticipo de estos musicales. 12-16 urte bitarteko 17 abeslari dira, eta hemen gaude abestia interpretatuko digute. Holtza gainera, Jon Sarasola, Malen Arangoa, Leire Pascual, Idoia Bastarrica, Markel Borja, Alex Gómez, Ollane Grande, Yasmina Arregui, Sara Prados, Ane Oficialdegui, Irati Muguerza, Marcelo Sainz, Claudia Idoate, Sayoa Gondi, Ollán Villalobos, Asier Luzarreta eta Ebai Elizondo.
etortzeagatik. Gogorarazi nahi dizuegu, datorren maiatzaren 4an, arratsaldeko 8etan, hemen bertan, Barainaineko auditorian, 1937 musikala estrenatuko dugula. Gure 6. musikala da. Eta Gernikan gertatutako bombardeak eta ez ahazteko helburuarekin prestatu dugu. Hemendik ateratzean, takilan sarrerak irabagoz izazkezue. Eta merezi du. Os queremos recordar que el próximo 4 de mayo a las 8 en este auditorio, en el Auditorio Barainain, estrenamos nuestro musical, Mila Beratzen da Hogeita Hamazazpi musikala, y os invitamos a venir. Hau amaiera ezin hobea horrelako jaialdi baterako. Dena den nik hauek profesionaltzat hartuko dituzke. Bai. Honekin amaiera eman diezaiogu Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdiaren aurtengo edizioari. Gustora egon izana espero dugu. Con esto concluye la edición de estos festivales navarros infantiles y juveniles. Esperamos que os haya gustado y que hayáis disfrutado tanto como nosotros y nosotras. Volvemos a agradecer la ayuda al Gobierno de Navarra, a la gente del auditorio, a los y los participantes y a la gente que está hoy aquí, viéndonos, a vosotros y a vosotras. Eskerrik asko denei, ikusle, partaide, eskerrik asko Berriobeitiko udalari eta eskerrik asko Amaia Dominguezi. Ahora Amaia nos dirá unas palabras. ¡Vamos allá! Arratsaldeon denei, eta eskerrik asko areto betetzeagatik berriz ere jaialdi nagusia ospatu dugu eta oso pozik, oso harro sentitzen naiz. Zoragarri egin dutelako, jendez gainezka dagolako guztia eta dena bikain atera delako, ez? Berriz ere. Orduan, eskerrik asko etortzeagatik guztiei eta bai batez ere eskerrik asko Nafarro gobernuari hemen berari esker gaudelako, bai, areto ederro honetan egiteko aukera emateagatik, mila esker, eta merezi izan duela pentsatzea espero dut. Gero baita eskertu nahi dut, noski Barainaingo auditorioko langile hauei guztiei, zuei etortzeagatik, eta bai prestatzaileei, partaidei, eskerrak denei.